esango nuke 2023 izan dela pixka bat leherketaren urtea, merkatu leherketaren urtea. Aurretik egon dira UEUtik ere antolatu izan dira jardunaldiak, eta kezka eta ardura handia zegoen, baina 2023an ja publiko orokorrarentzako produktu eta plataformak batzuk agertu direnean, nik uste dute kezka eta ardura lehertu dela. Eta gu pixka bat hori aprobetxatu nahi dugu horretaz hitz egiteko, ezta? Bai, nik uste dut helduleku asko dituela gaiak, guk aurten egin nahi duguna da 3 begirada eskaini, jakinda ez dituela agortzen galdera guztiak. 3 lerro edo 3 ardatz planteatu ditugu, pentsatzen dugulako 3 hauetan eragina izan dezakela, edo 3 hauetan dabilen jendeak badaukala zer esana, eta izango dira kazetaritza, hezkuntza eta arte sorkuntza. Orduan, proposatu duguna da, ardatz bakoitzean 2 eragile, 2 pertsona, 2 kasu batzutan teoriko edo akademiko, beste batzutan profesional edo sortzaile. Honen gainean pentsatu beharra izan dutenak, honen gainean badutenak iritziren bat, badituztenak kezkak, eta saiatu garena da ekartzen baikortasunerako eta eskortasunerako motibo diferenteak, eta hortik aurrera guri gaur interesatzen zaiguna da 3 helduleku hauek erabiltzea, juntatuko garen guztion artean hitz egiteko, edo hitz egiten hasteko. Gaur ez da izango amaiera bat, gaur izango da abiapuntu bat, jarraitzeko hitz egiten, badirudi gure artean geldituko diren teknologia batzuetaz. Errezak zirelako. Hitz egin genezake adibidez zientzia esperimentaletaz, edo hitz egin genezake matematikaz edo ingenieritzaz, baina iruditzen zitzaigun bai kazetaritzan, bai hezkuntzan eta bai sorkuntza plastikoetan adibidez, edo bideo sorkuntzan edo musikan, berehala ikusiko ditugula produktu hauen deribatuak, eta bai diskurtsoetan eta bai emaitzetan ekaitz moduko bat egon daitekeela. Nik ikusten dut jendea oso arduratuta kazetaritzaren inguruan, jendea oso arduratuta irakaskuntzaren munduan, eta artistak ikusten ditut kezkatuta eta haserre, zentzu askotan, ezta? Orduan, aitzakia bat zen hitz egiten hasteko ez bakarrik denuntzia bat egiteko, ez bakarrik kritika nolabait furibundo batean erortzeko, baina bai pentsatzeko, zer suposatzen du guzti honek eta promesa guzti hauen atzean ze arrisku, ze aukera zer daukagu, ezta? Nik gaur beldurra daukat, ni pixka bat distopiko edo pixka kritiko etorri naizelako. Eta ez nuke nahi ere hau bihurtzea nolabaiteko osotasunari emendakin bat ere, ezta? Nik uste dut benetan baditugula arrazoi oso serioak kezkatuta eta eskor egoteko, baina ez da teknologia bera horren arazo bat, baizik eta gure munduaren eta gure gizartearen egoeraren deribatu bat, baina baita ere iruditzen zait, korrertasunerako elementuak badaudela. Nik uste dut nire helburua beteko litzateke edo gure helburua beteko litzateke gaur gure planteamenduak zalantzan jarri eta etxera zalantza berriekin joango bagina. Hori da pixka bat helburua. Bai, edo behar bada gaur dena finikitatzen dugu eta ebazten dugu behin eta betiko alde o kontra gauden, baina ez dut uste hori gertatuko denik.